Sports. Y epa lagunok ongetorri lastatxapelen kanale ongetorri FIFA 23 honetara eta zuzeneko egin aurretik batxutan gertatzen den moduan justo aktualizazio bat egon da eta horregatik apur bat barkamena eskatzen dizuet eta hemen jarraitzen dugu gure PSG emakumezko taldeekin eta gure Lieke Martens kapitainarekin eta gaur partidu garrantzitsua daukagu izan ere Bordeoseko Girondins gure aurretik dago 6 puntura, beraz partidua berazten badugu 3 puntu lapurtuko genio aurrean dagoen taldeari eta bar, eta hemen esaten denez ez daude talde txikirik, talde guztiak zaiak direlako eta bar, beraz aurrara goaz, zer moduz moldatzen garen kasu honetan. Honekin aurrera. Eta ea saiatzen garen hainbeste golez jasotzen denbora guztian. Hori ere kontuan hartzeko gauz izango litzatekelako. Gaur goikoek nola lan egiten dute. Gure zelaian erdien izango dute eure kontrola. Baloia alde batetik bestera mugitu barra daukagu, zuloak irekitzeko defentsan. Eta gero aukera gaina baliatu behar dira. Ez horretan Martens ez da heldu gutxigatik. Gatoto, barrura. Lehenengo aukera garbia, lehenengo Martens ez den heldu. Lehen ziko leza batzart.
6 gol 6 partidoetan ez dago txart. Kaka. Lorenz, erdira, besta aldera. Erdira, ideia hona zen, baina zeiak era okerri zen da. Hileste. Egalera. Ereitak eta Barrura, Iamartez, Bildu, Katotoren bigarren. Nazen horako gola gainera. Bale, begiratu nodan baloia. Hori, bai, atezinak gehiago egin zuen, guretzat ondo dator hori. Horrengoz, eskuineko galetiko ongi gabiltza. Arazorik eta ez dugu izan. Patrika agian. Ez dian niri, eta honeko Barrura. Horrelako baditugu, baizatuko gara gauzarik arrezena egiten. Eta baloia genditu duen atezina hau da lurrera zentzuri gabe, bai. Kartzago. Vale. Egalera. Eraketa baldarra eta erasokerari gabe galitu. Roenen. Kartzago, Martens. Barrura, laugarren. Bere jokaldi mitikoa nahi. Gaut. Katoto bit, Janik bat eta Martensek bol bat. Ezagunen garen zatea behintzat askoz ere hobekiago jokatu dugula.
Hemen kontrola. Hemen mugimendu honekin ja eraman ditu bi berak bakarrik. Hemen ikusten duzuen moduan. Vale, bigarren zatia. Hori ze falta mate izan da ba. Raúl. Hirugarrena, hat-tricka. Baloia beretzera. Christina est attendue à la boutique du club. Christina à la boutique du club, merci. Txarron. 3 gol sartu dituenez. Sartuko dugu. Datir. Eta Diani Bachmanengatik. Raúl asimilako geldiketa. Jasuneko geldiketa. Berden, saiatuko gara berriro. Vale. Human.
Oso ondo ez dio jo baloiari. Tiro hori da. Eta zigarrena. Gurrenenen bigarrena txapelketa. Pim pam pum. Hiru puntu garrantzitsu bertu ditugu. Burdeosengatik 3 puntua jatzen gara. Irutiko 3. 9. Kasualitatea ez dut uste. Olympique Lyonek ere hasi du. A ver. Non konta jolasten du kasu honetan Burdeosek. Stade Reims azkenaren kontra. Halere guk gure erasiar dugu. Rodezen kontra espian dago, baina halere kontuz hemen. Bueno, jarraitu dezagun. Kontuz jogatzen.
Koloreiek apurra mintzen naute. Eurak hasten dira baloiarekin, Guazten gara. Katutu. Vale. Vale. Mota hori eta gutxegiteak ezin diregin, beste nolako gauzak ere gertatu daitezkelako. Zorionez, baloi hori ez date barrura joan. Aioro. Horrat, adoto, barrura. Gatoto jarraitzen du hor golarekin gustora. Tak. Kontrola. Eta nendezikoan barrura, sekulako pasea. Bederatzi gol, 7 partidatan. Bueno. Llegada hasieran kostatu zitzaiola golak sartzea eta bar. Atzerasiko gara, horren Kartxagui... Kornerra. Vale, kornerra. Bueno, let's go Frantzan ez dakit nire esango luketen, Bat lesionatu da. Nido bintzat min hartu du. Jokaldia. Vale, atezaina eta gatoren artean sandwich bat egin diote. Vale, lehen da iziko aldaketa behartua. Erdira Groenen Zulo defentsak ondo egin duena, Zuloa zegoen eta ondo babestu du bertako sarrera hori. Gero
Marten indezituan. Kornerra. Bai, kornerra. Gelloro. Hain atzera. Groenen jaurtik eta nahiko errezate zeinan. Ongi lapurtua. Kontar eso, moztu, a ver, defentsa, mesedes, oso ongi dudek. Gutxigatik ez da heldu. Aukera gutxi izan dugu. Guk gure baliatu dugu, eurak eurena ez. Tak, hor. Martinsen. Ez. Bigarrena. Ez, dakasen olako kontraerazoa. Perfektua. Limpan erdiak eta buruz barrura. Lehenengoan dena. Ze suerte txarra.
Sentitzen dut Martens. Bachmann. Ni. Bai. Cornerra. Pena. Fue Bachmann. Hau, ze momentutan gertatu da. Vale, me da falta izan. Vale, bate da 3 puntu. Max Powers. Irabaztea. Euren gola. Irabazi du, a ber, gu Montpellierren kontra, talde gogorra. Eta Burdeos Dijonen kontra. Ba, kontuz jarraitu beharko dugu.
Le banc des passes. Ça va bien, vous l'avez fait en place. Vale. Bueno, como quiero dice hacer. Zer, da utz. Errezegi eruditu zer gainera. Entzute izan da nire sentsazioa. Pasea sekula gorra apur... Bueno, gola da guretzat, berdin da... Emaitza. Eta utz. 2 minututan. Laburreta pim-pam barrura. Bakarrik edo barrura. Bultzatzea bakarrik egin barzuen eta hori egin du. Cagado.
Vale. Hiru minututan. A ver. Lapurreta bikaina. Presioa. Azken aldian Martensenekin oso ongi ez esku batatzen gauza. Always my captain. Ez hartu baloia, tío. Neskato. Badago.
Batzutan partida jabatzen ezkiun jokalari horietako. Kabeztaldera. Atezen helduko ez litzateken tokira. Katoto kanpora. Janraburen goz iraun dezake burua gehiago. Islandiarrekin badirudi sortea handirik ez daukagu. Nahi dut bat, gaipena. Lieken saldoatzera etorri da. 2-1 ostean. Bueno.
Vale, lehenengo jarri gara Burdesekin batera. Dirudi azkenengo partidua galdu duela. Eta Olimpik 3 puntura. Beno, hau izan da dena. Gelditu gara lehenengo oraingoz eta hurrengoan gehiago. Agur.